Egun, geroz eta aur gehiago dira leukemia dutenak. Hau dela eta proiektu honen bitartez, Aspanogi Gipuzkoako aur leukemiaren aurkako elkarteari lagundu nahi diogu. Lasai ikastetxeetan, ezarritako ontzietan, edarietako latak jasoko ditugu eta gero, hauen truke dirua emango digute txatartegietan. Ondoren, diru honen bitartez onkologikoan hobekuntzak egiten saiatuko gara. Azalean sartua Aiztoak, gaiztoak, zorrotzak Eskutxarretan bihotzak, biakotzak Sustraiak lurpean Loreak moztu ditzake Gauzor bat zotzak Emanez lata, sortzen da laguntza eta zarata.